beranduegi. Jo, nahi, zorionak, hauteskundeak irabazi dituzu. Bai, baina Ana Sagastiren flekilloa, baina tarte txikiagoarekin, Ongi etorri beranduegira, Inigo Kabaka hiltzuten gauean ertzaintzak bazekien istilurik ez zegoela Garak argitaratu dituen grabazio batzuek erakutsi dutenez. Rodolfo Ares, EAEko barne sailburu ohiak, honako adierazpenak egin ditu gaiaren inguruan. Las conversaciones hay que verlas entre los mandos y los agentes en el contexto general. Se confirmó, evidentemente, que había habido altercados y que había habido heridos. Joder, barrabila behar dira hori esateko, Bai, gutxienez bi. Eta hain zuzen ere, ebakuntza egin diote Rodolfo Aresi horietako bat erausteko. Ara zer aurkitu duten medikuek barne sailburu ohiaren hankartean. Aresek aipatutako testuinguruaren kontu hori hobeto ulertzeko beranduegiren unitate mugikorra ertzaintzaren entrenamentu batera joan da. Joder, ez zaitez kexatu testuingurua ezagutu gabe. Garak plazaratutako audioak entzun ondoren argi geratzen da Ugarteko ezizenez deitzen duten poliziaburuak agindu zuela karga. Garak ez du argitu ordea zein den Ugartekoren benetako izena. Hori beranduegik esango dizu. A ver, Ugarteco, la situación controlada, lo único, ahora mismo no hay ningún altercado. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Salgan de las furgonetas y desplieguense en la Rico, con todo lo que tenemos. Miguel Sanz, Nafarroako presidente ohiak adierazi du berak ez zekiela 90.000 euro kobratu zituenik Kaneko dietetan. Azaldu duenez, etxean emaztea arduratzen da diru kontu ez. Iruñako Labrit pilotalekura joko dugu, Sanzen aurkako epaiketaren zuzeneko irudiak eskaintzeko. Labritera? Jaun Andreok, pilotazaleok, arratsaldeon deizuela ongi etorri Labrit pilotalekura. Gaurkoan nor baino nor, epailea eta Miguel Sanz. Eta hortxe doa, dietetan 90.000 euro kobratzeko salak eta eraman Sanzek. Erraz, koreiak. Ea ba, eroskeria leporatu dio epaileak punpalasterrean eta eraman hori ere. Gogotsu epailea, orain ere ezin Sanzen ditu baina. Ustelkeria akusazioa, eraman behar aldu hori ere, bai, bikain Sanz. Jakoa ingualdio, txokora, kementxu. Eta azkenean, tantoa Miguel Sanzentzat. Zazoi betean dago UPN-ekoa. Harrigarria hain denboraldi ustela egin eta gero nola mutil honek beti onena ematen duen epaileen aurrean ari denean. Tira ba, Nafarrak frontoian beti maizu. Hala da, Unai etzi itzuliko gara Labritera, Jolanda Barzinaren aurkako zentsura mozioak hormaren kontra nola jotzen duen ikusteko. Ipar Euskal Herriko abiadura handiko trena ez da lehentasunezkoa Frantziako gobernuarentzat. Esan dutenez, Bordele eta Hendaia arteko trenbidearen obrak atzeratu egin litezke. Baina hori sekulako desastrea da. Ipar Euskal Herriaren garapena dago jokoan. Nola konektatuko dira adibidez Lapurtarrak Europarekin? Gorka, Lapurdiko HT gabe hegoaldeko trena ere ez da konektatuko Europarekin. Nola ez, Espainia Europa da. Ez orain serio. Frantximenta horiek baina gutxiago izango gara gu Espainia hegoaldeko euskaldunok. Barakaldo 10.000 langabetura iritsi da joan den astean. 10.000? Bai jauna, izan ere lanari eusten dion barakaldar bakarra geratzen da. Gure zuzendaria. Amasi! Mila esker hasi dena den guri benetan interesatzen zaiguna albistearen protagonistarekin hitz egitea da. Alegia, 10.000 langabetuarekin. Barakaldokoan naiz eta daukat paro obrero. Langabetua izatea familiako tradizioa izan da. Euskaraz bazekien nire bisaueluak edu. Nere aita paro obrero izan zen. Eta nire aitite ere bai. Aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero. Baina ez dut milagro handirik espero goiz.
Sestaon badaukagu lengusu bat, Lander izenekoa. Aurrekoan fijo egin zutela esan ziguten, jada ez gera berarekin hitz egiten, seko asarratuta gaude berarekin. Goizian goiz hasi behar dut motivazio bila, euskara ez da ingelesa, baina ez dago gila. Egun askotan pentsatzen. Gogoratu, martxan daukagula, apirileko lehiaketa eta beti bezala gorkak esplikatuko dizue zer egin behar den. Bat, egin zaitezte berandu iren jarraitzaile. 2, hemen behean agertzen den txiro hau, bertxiotu. Hilabete amaieran kontatuko dizuegu nor naizen irabazlea. Naizen? Eta orain, zirku honetako buru Estitxu Izagirrerekin utziko zaituztegu. Bere palkotik azalduko digu zer dakarren astekariak. Astunetako azala, itxaso atutxa da. Mikel Lasurmendi kazetariak aktualitateko puntu beroak jarri dizkio, eta Bizkaiko buru batzarreko presidenteak ezker eskubi erantzun ditu. Elarekiko urruntasuna, Kabakasen hilketa, López Peñarena, Jaime Otamendiri jarretako betoa onartu izana. Mikel Garziak landu du astunetako gai nagusia, autismoari buruzkoa. Mikel, aurten munduko kongresu prestigiotsuena Donostian egingo da eta ez da kasualitatea, ez da? Ez, Gipuzkoako Gautena elkarteak puntako lan egiten duelako autismoa duen jendearekin. Autismoaren mailaren arabera, ezaugarriak oso ezberdinak izan daitezke, espektroa oso zabala da, eta horregatik Gautenan tratamendu personalizatuak garatze dituzte. Azken helburua da, bakoitzaren beharren araberako estrategiak landuz, inguru normaletan integratzea eta inguru horietara ahalik eta hobekien moldatu daitezen. Integrazioa. Euskal Herrian bertan beste muturreko adibidea daukagu iparraldean. Hala da, izan ere, Frantziako estatuan garrantzi handia du edo izan du orain arte psikoanalisiak eta ikuspuntu horretatik landu da autismoa. Horrek eragin du zalantzazko teknikak erabiltzea, adibidez izara izoztuetan biltzea umeak biluzik eta halakoak. Hala ere, guraso elkarteen borrokari esker, pixkanaka gauzak aldatzen ari dira, eta iaz adibidez lehenengo aldiz, Frantziako osasun aginte gorenak arbuiatu egin du psikoanalisia erabiltzea autismoaren tratamenduan. Mikel Garzia oso pilotazalea ere bada, eta nahiko begi ona dauka pilotariak aukeratzakoan. Pablo Berasaluzaren gana juntzera, eta ze nabarmenduko zenduke elkarrizketa hortatik? Nabarmendu, egin dugu bere bizitzaren errepaso egin dugu pixkat, Pablok 20 urterekin debutatu zuen profesionaletan, aparretan ibili zen berehala, baina gero aitaren bat-bateko heriotzarekin depresio gogor batean jausi izan, berpiztea lortu du, nolabait esatearren, eta ikusten dugunez orain berriz punta-puntan da bilgoi-goian. Eta jarraian Donostira joko dugu. Atxilotzeko agindua jaso berri duten 8 gazteekin egon gara askegunean. Kaixo, Oier Lorente naiz, Zaldezarrekoa eta 30 urte ditut. Kaixo, Mikel Arretxe naiz, Zaldezarrekoa eta 27 urte ditut. Kaikari naiz, Amarakoa eta 29 urte ditut. Ni adur naiz, Altzatarra eta 27 urte azkar. Haupa, egoi naiz, Amaratarra eta 25 urte ditut. Eba egitezkera naiz, 28 urte azkat eta Matuteko naiz. Ni Manon naiz, Amara Berritarra eta 26 urte azkat. Kaixo, Ekorera Izola naiz, 29 urte ditut eta Zaldezarrekoa naiz. Donostiako 8 gazte hauek kartzelan sartzeko erabakia hartu zuen Madrilgo Auzitegi Nazionalak pasaden astean. Epailearen aurrean torturak salatu bazituzten ere, autoinkulpazioak izan dira zigortzeko argudio nagusiak. El policía nacional que me lleva a la celda me dice con estas palabras que ahora va a venir lo bueno, que ahora me voy a enterar. Desegin berri den, segi gazte erakundean parte hartu izana da haien delitua. Sententzia ateratzenean, Zolak oso garbi definitu zuen zertzen hau, azken finean loteria makabra bat da, hori loteria hortan ala tokatu zaielako, beraiek dire zigorra jaso dutenak. Guk gure hitza adierazi nahi dugu, gure hitza publiko egiten dugu, gure militantzia politikoa publiko egiten dugu. Zergatik publikoa da, guztion militantzia publikoa da, lanketa politiko hori beraien min egiten die. Eta azkenan erakusten dute beraien aurpegia zindan.
txakurrak bidali eta hitz hori isiltzearena, ez? Lan politiko publikoa egiteagatik zigortu zituzten lagunei sostengua adierazteko ekimen anitzak izan dira Euskal Herrian azken urteotan. Ipar Euskal Herriko politikari eta sindikalisten etxeetan babestu ziren izturako gazteak, Aurore Martinen atxiloketari aurre egin izanak lortutako oihartzuna, edota gertatu berri den Oarsoaldeko gazte independentisten adibidea. Eskerra guztioi eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin. Donostiako auzipetuek, Auzitegi Nazionalaren agindua ez zutela aintzat hartuko publikoki adierazi ostean, bulebarrean kokatu duten askegunea sortzeari ekin zioten, elkartasun gune gisa. Gure eguneroko bizitza hauze izango litzake. Goizeko 8 galdera esnatzen gara eta herriarresi zutabeak gure etxera babesa ematea etorri diren herritarrekin bulebarreraino gerturatzen gara. Montatzen hasten gera jaimak eta txiringito guztia. Eta egunean zehar hori hemen egoten gara, informazio egunean, jendeari esplikatzen zergatik gauden, ekimen desberdinak egiten, bisitan etortzen den jendea agurtzen, arratsaldeko 7:00 kontzentrazioa burutzen dugu egunero bezala, eta hori bukatzerakoan 8 galdera berriz ere herri harresiak babesturik gure etxetara joaten gara. Eta goiz oheratzen saiatzen gara, aurrengo egunean goiz esnatu bat egurako. Kriston harrera eduki genuen lehenengo gunetikan, kriston jendetza, kriston babesa, herria daukalako, planteamendu honetan herria daukalako indarra eta herriaren hitza dalako azken finean adierazi nahi dena guzti honekin, ez? Jendea desobedientziaren bidean, etorkizunari begira, borroka molde berriak martxan jarri behar ditugu, gatazka politikoa konpontzera bidean gauden honetan, jendea espetxeratzea onartezina dela, ez? Basta, ja nahikoa da, ezin dugu onartu gehiago. Orduan, herriaren plante hau, herri harresia sortuaz, kostatuko zaie gu eramatea eta kostatuko zaie pertsona bat gehiago atxilotzea. Eta uste dugu, maila handi batean asmatzen ari garela, irudikatzen ari garelako, jende pilo bat gurekin dagoela eta egora hauen kontra dagoela. Erakutsi papera, Hasiera etzen lasaia izan ordea, ertzaintzak ekaitzi bero atxilotu zuen askegunean, beste auzi bat dela eta. Gu danak inguratu gintuzten eta bortizki sartu ziran, ibero atxilotzera, jendea jipoitzen, jendearen erreakzioa ikaragarria izan zen, jendearen harresia oso eta erantzuna oso ona izan zen, beraien aurpegia benetan erakusten da horrelako momentutan. Azken finean gu atxilotzera gatoz, gu jipoitzera gatoz eta ez dute gure iritzia errespetatu nahi. Epaiketa politikoen zentzugabekeria salatzeko milaka lagun bildu ziren larunbat honetako manifestazioan. Eta gaur, asteartean, jakin dugu atxilotzeko agindua emana dutela jada eta gaua kalean herritarrekin batera pasatzea erabaki dutela. Askegunearen bidea, begi honez eta itxaropenez ikusten dute jardun politikoagatik epaitzeke diren beste dozenaka lagunek ere. Desobedientzia eta elkartasuna aipatu dituzte eurek, askegune hau martxan jartzeko garaian, uste dugu bi ardatz oso garrantzitsu direla aurrerantzean Euskal Herria kontuan hartu beharrekoak. Ez da dozona gure zintzotasuna aldarrikatzera, gatoz esatera gatazka politiko baten ondorio direla bai presoen egoera, bai espetxe arriskuan gauden guztion egoera, eta garai berriari egokitutako neurriak eskatu behar direla. Horretarako Donostiako gazte independentistek askegune honetan indartzen ari diren moduan herri harresi bat eraikitzeko beharra dago. Desobedientzia zibilan pausoak ematen ari gera, jendea erantzuten ari da. Behintzat aurrera begira aletxo hori jarriko dugu eta gure atzetik datozenak bide horretan segi dezaten
eta aurrera pauso gehiago ematen jarrai dezaten. Pixanaka ez, beraien arresiak pitzatuko dituzte, beraien hormak eroriko dira, ez dira inbentzibleak, herriaren boterea oso handia da, eta azkenean gauzak lortuko dira, ez gaur ez bihar, baina lortuko dira. Euskarazko zinemagintzaren lana aitzindarietako bat jarri dugu dokumentalen kanalean, Ereagatik Matxitxakora. Gotzon Elortza Getxoztarraren lana da, 1959an euskeraz egina. Ondoren, zati bat ikusiko duzue, baina osorik dokumentalen kanalean. Barrikako aldatzetik prentzia geri da Mendibarrenean, eta beren ibai ingurua guztiz politak elitutzen dira itsasoa izgora danien Arminako errotaraino. Bilbotar askok egin ditu berreton euren etxetxuak, eta Andramariko basatxaunuaren beko aldean ikusgarrizko bazterrak ageri dira ibai ondoan. David Zabala eta Paul Urkijoren film labur bat ere jarri dugu multimedia kanalean. Ohe azpiko zera. Guda garaian kokatuta dago eta ondoren zati bat daukazu ikusgai. Martín, silencio. Pero empieza a huir. Chivarse no está nada bien, Martín. Erraustegiaren atzean dauden interesak izeneko bideoa ere jarri dugu argia.comen. Debagoien Azero Zabor lantaldeak egin du eta bertan frogatu dute zenbait enpresak dauzkaten interes ekonomikoak Gipuzkoako erraustegiaren atzean. Errauskailuaren eraikuntzan, kudeaketan, planifikazioan, bertatik etekinak ateratzen eta errauskailuen aldeko politikak bultzatzen zementuaren inguruko enpresak dabiltza nagusi. Hainbesteko indarra izango ote dute zementuaren lobby honek, hainbesteko indarra izango ote dute halako politikak eraiteko edo... Espainiako hazkunde ekonomikoaren oinarria eta motorra eraikuntzaren sektorea izan da azken urteotan. Sektore hau ez da etxebizitzak eraikitzera mugatzen. Hor sartzen dira azpiegitura handiak ere, autopistak, abiadura handiko trenak, superportuak eta abar. Espainia eta Euskal Herria eraikuntza sektorearen puntaren puntan dabiltza Europa mailan. Nola gauden punta-puntan, bai porlanaren erabileran, bai azpiegitura handien eta makroazpiegituren eraikuntzan Europari dagokionez, ez? Enpresa oso handiak aurkitzen ditugu jarduera hauen inguruan, eta horietatik 4 nabarmentzen dira. ACS, SACIR Vallehermoso, Ferrovial y FCC. Estos controlan todo el negocio. Eta honen bestez, Roberto Jiménez PSN-ko idazkari orokorrarekin uzten zaituztegu. Nafarroko gobernu aldaketarako egon daitezken aukerez mintzatu zen Mikel Asurmendi berarekin. Eta ondoren, Steve Kutzen in the Fall. Besterik gabe, datorren asterarte. Era primero la lucha por la libertad, por la democracia y después estaban las otras cosas. Y ahí evidentemente había una mayor sintonía con UPN, que solo tiene claro que con el resto de partidos, ¿no? Sobre todo con el ámbito nacionalista. Tendríamos que haber sido un partido quizá un poquito más firme respecto a UPN, ¿no? Bueno, la enseñanza es que UPN y Barcina no son de fiar. Roberto Jiménez, Nafarroako Alderdi Sozialistako idazkari nagusia da. Nafarroan bizi den giro politiko nahasiaz hitz egin dugu berarekin.
Bueno, yo creo que en la Comunidad Foral de Navarra lo que son fenómenos de corrupción, que han pasado cositas, pero no me parece que sean de la dimensión de lo que ocurre en otras comunidades. Bueno, nosotros entendemos que el tiempo de la bilateralidad y del acuerdo preferente con UPN se ha acabado. Esto no quiere decir que se le excluye. Con otros grupos podremos coincidir sobre postulados de izquierda. Nosotros somos el Partido Socialista y el Partido Socialista es distinto a UPN como también es distinto a los nacionalistas. Pues que esto es así, somos lo que somos, Partido Socialista Obrero Español. Ahora, si alguien está pensando que el Partido Socialista va a articular una alternativa de gobierno con otros, pidiendo que Navarra desaparezca como comunidad foral, se está equivocando. Y eso no quiere decir que tengamos que ir de espaldas a la comunidad autónoma vasca, con la que tenemos unos vínculos culturales y de hermandad importantes, pero ojo, cada cual en su sitio. Lo que habrá que reconocer es que el PSN es la única formación política que desde la transición se iba presentando con las mismas siglas, con el mismo proyecto, y sin embargo vemos como otros que pretenden articularse como alternativa tienen que cambiar de nombre cada 2 años. Nafarroa bai, Geroa bai, Zabaltzen, Bildu, Amaiur, Euskal Herritarrok, Herri Batasuna, ANV... Oiga, mire, eso no da seguridad. A ver, un partido que es nacionalista difícilmente va a quitar votos al socialismo. Más que ver colectividades como pueblo, fronteras, lenguas, vemos personas. Esa es la diferencia. Pero a mí sí me pregunta qué es lo que quiero, que lo que quiero yo es que la actual configuración de España no sea de más España, sino de mejor España. ¿Eso qué supone mejor España? Donde todos los pueblos de España, catalanes, vascos, navarros, andaluces, seamos capaces de vivir mejor. Berandu egin Steve Katz ilustratzailearen animaziozko istorioak maite ditugunez, oraingoan, ordenagailu aurrean kateatuta zareten horiei eskaini nahi dizuegu bere bideo hau. Erorketa librean hasi aurretik. Barrabila behar dira hori esateko, Bai, bi. Eta hain zuzena. Jode, barrabila behar dira hori esateko, Bai, gutxien... Jode! Inoiz ez izaigun pasa euli bat, Nire aita langabetua izan zen. Eta nire aiteiki ere bai, txiki. Iruñeko Labrit pilotalekuarekin zuzeneko osteaputa. Zenbait enpresak dauzkaten interes ekonomikoak Gipuzkoako erraustegiaren atzean. Gipuzkoa esan HTA Europarekin. Nola? Hegoaldeko HTA Baina hori sekulako desastrea da, Ipar Euskal Herriko. Ipar, ze. Bueno, ondo. Esan dezuna, ondo esan azego. Ipar Euskal Herriko abiadura handiko.
Esan dutenez, Bordele eta Hendaia arteko trenbidearen zatiaren oin diaz ibar naiz, ahi badia. Ipar Euskal Herriko abiadura handiko trenaren Boa, abian zait, ez da. Iepa!